Handikan eskutatuko? Beste ikusten, Ez? Bale. Generalean ez pentsatzen igual, bestela horrela. Zein pertsonaia ez zenuke inoiz rolean ordezkatuko? Ba, nik uste dut, hola, pertsonaia oso agresiboa edo den bat ezin dut olako pertsonaiekin. Hori, normalan ez ditut olakorik hartzen. Online edo aurrez aurre jokatzea nahiago duzu. Dudari gabe, aurrez aurre, hori ez dakat zalantzarik. Beste gauza bada, beste modu batean jolazten da. Egia da onlinek aukerak ematen dizkizula, baina aurrez aurre. Zer rol joko behar du Euskal Herriak? Ba, nik uste Tirritx Porrotx eta Marimoto rol jokoa behar duela Euskal Herriak. Rolariak elkarteko lehendakaria izatearen abentura handiena. Hemen egotea. Jokatu duzun partidaren batera etorri da inor armaren batekin. Mingaina arma bat konsideratu daiteke, orduan bai, denok goaz armak prest dauzkagula. Esan dizuten astakeria handiena rolean jokatzen duzula esan duzunean. Ordenadore oso potentea behar da rolean jolazteko? Ez dakit motxegia egin duten, ondo horrela.